Bizigarria da eta gure sukaldean ezinbestekoa. Unerik latzena gozoten dizkigu eta gehienok gustoko dugu. Herri guztiak hartu izan du parte Gesaltzan. Erdiaro osoan zehar, herriaren bizitza ekonomiko zein kulturala gatzan oinarritu zela, eta herri honen historia dela gatzaranaren historia. Markinan berriz, famili guztia aritzen da, tate gozotegian. Gozoki hartin jaixonaz da niri bizitza oso egondi, así que niri bizitza da gozokian. Gatzategi bezain beste gatza mota dago munduan. Herri bakoitzak badu bere gozo berezia. Markinak, kokoteak. Bizitza bera ere horrelakoa delako. Gaur gu ere gazi gozo bi errepidean. Galtze hartzen lanbidea berreskuratu nahi dute Gesaltzan. Gatzatik eta gatzarako bizi izan dira urte luzez. Horren inguruan eraikitakoa da herria, eta horregatik interpretazio zentrua zabaldu dute bertan. Bisitariei harrera egitea arduratzen da Itziber. Jendeak uste du garai bateko kontua dela Gesaltzarena, baina oraindik ere oraindik ere berreskuratzen ari da. Gondira urte batzu egia esan abandonatuta egon dela, baina orain berreskuratu nahi dugu eta gatzarana berreskuratzeko modu bakarra da gatza egitea. Bernardok ia bizi osoa eman du tate gozotegian lanean. Familiakoa da denda. Berak ezagutzen du beste inork baino hobeto bertako berezitasuna, kokotea. Garaien hori baltzak, Tolosaren jabak, da Markinen? Markinen kokotik. Kokotik, ez? Kokotik, aspaldiko kokotik. Aspaldiko partez? Bai. Basi, ikusu bintzen? Masi arrotza gorringuk, urune, azukri, da gero birra itxeko, azteza danok kokotik itxen da amaitxu, eta ez da pastelak igule batzuk itxen da gauza bat, beste bat ez kokotik da, ia da mekanizauten modun, eskuz eitxugu birra, baina, mekanizauten modun. Urtetan egon gara hemen ikusten nola jausten zen, eta azkenean da, ez da bakarrik jausten leku bat, edo fabrika natural bat, jausten da herri baten eta familia askoren historia. Egiturak edo erekinak oso bereziak dira, terrazauek eta gero txuriarekin, ura ere entzuten da batzutan, kotxak eta pasatzen ez dienean. Hasi ginenetik asko aldatu dau, lehen bakarrik etxe gendun azte egunin kokotik, da zapato mekan pastelak. Oin dala hoi urte, jentia aukera geisha dauke erosteko, da oin egunero itxoguz pastelak, pasta lehen bebai, baina saldu asko, lehen baino askoz gehiago. Pasta gehiago, zuringu dionek. Zuringuak? Bai, arrata zuringuak. Damatek egiri? Bai, apurka botain bigu, bestela nahi maionesa modune bai itxen da. Otsitxu itxen dau manteki da orduan kostajako zuringo danak hartzi, orduan laguntza bidau. Hori deskuetxo. Hau ya dauku azukri botateko modun. Urune be golpeta. De pasta brisa, horre di pastas de corte, moldia zebaitxe, da horrek mermeladakin, txokolate zurizaz, txokolate ibaltzaz, teiak, diplomatikuk. Hone, por ejemplo, eukiko dabe praline eta txokolati. Da honek txokolate zurize eta mermeladi. Erreztasunarekin egingo dezu ziur? Seguro. Nik dena egiten dut errez. Normalian, operazioa egiteko erabiltzen dugu rodillo bak, baina zabalagoa. Zabalagoa. Baina gaur aztu egin zaigu. Baina, egin nahi badozo. Itxura kaskarra seguru. Elurra ematen duela ikusita, Elurra, bai, baina. Urtu egiten da, Eta azkeneko ondarra? El truco del almendruko. Bai, trukoa. Baina, truko txikia, Bueno. Ben hartu gero, sartu behar dugu hemen. Familia bakoitzak edo jabe bakoitzak baseukan bere putzua, urez bete alizateko, eta gero hortik hartzen da ura gatzagak betetzeko. Normalean putzu hauek izaten dira estalitak,
Bai, eta hor daukazu urgazia bilduta. Bai, ur guztia sartzen da hor. Gero udaldean, orain, azken bolada honetan, baina entxinean Ur eskazia zegoen. eskazia zegoelako. Eta listo da, kokoti. Aitonaren gandik jasotako lekukoa familia osoak hartu eta bide batez herria famatu. Gozoki bat baino eskaparate hoberik ez da herriaren izena ara eta ona zabaltzeko. Kokotearekin lotuko dute askok Markinako herria, baina batez ere kokotea dastatuz euren bizitza gozatu egingo dute gehienek, eta hori ez da txantxetako kontua. Amendak hartzuet.